Ziortzak Arrantza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bakizu sofa honetan normalean elkarrizketatzen ditugula idazleak? Abida, Bai. Eta aurki, gaur oraindik kolaboratzaile gisa zatoz, baina aurki idazle gisa elkarrizketatu beharko zaitugu. Zure liburua ere labean da. Labean da. Labean da. Durangorako preste egongo da, Aromas izenekoa. Hori da. Horretaz ere hitz egingo dugu, baina kontentzu, ezta? Oso. Bai. Behingoz. Zure autoestimarako ondo etorrikoa, ezta? Ze gaur autoestima hitz egin behar dugun horrekin, norberakola egiten duenean arro egoten moduko zerbait, gero autoestimarako ere lagungarri izaten da hori. Hori da. Bueno, azkenean bizitzak jartzen dizkigun edo bilatzen ditugun erronkak dira, ez? Eta azkenean hori normalean izaten da nahiko autoestimarentzat. Ze autoestima zer da, norberak bere buruaz duen irudia? Hori da. Bai, horretarako egon behar da, esango genuke autoestimaren barruan daukagula autoezagutza, zenbat ezagutzen dugun gure burua, eta autokontzeptua. Nola ikusten dugun, ez? Agian ezagutzen dugu pila bat, baina gure kontzeptua ez da bat ere ona. Agian gure sentsazioa da, imaginatu, esaten duzu, eske naiz oso pertsona barnerakoia, kostatzen zait pila bat, ezagutzen duzu oso ondo, baina autokontzeptua da oso basua. Orduan autoestima izango zen horren emaitza, normalean. Claro, aurrena egin behar dugu, nolakoa garen aztertu. Hori da. Ez? Orduan ispilu baten aurrean jarri, ispilu metaforiko baten aurrean jarri, eta esan, ni halako eta halako naiz. Eta gero, horri guk jarriko dugu konnotazio bat. Hori da. Eta orduan konnotazio izan daiteke edo oso baikorra, edo baikorregia, edo ezkorra, edo ezkorregia. Hori da. Eta horren arabera esango dugu, honek autoestima handia du, edo autoestima txikia. Hori da. Eta seguru eski ez da ona, ez handia ez txikia. Normalean txikitatik ja daukagu autokontzeptu bat. Normalean familian jasotzen ditugu mezu horiekin, sortzen dugu gure irudia, eta gure irudi horrekin proiektatzen gara mundura bai, ez? Eta gero mundutik jasotzen ditugu mezuak. Bai, irakaslek esan digutenak, klasean zer jaso dugun, beste klasekidekin zela sentitzen ginen, horrek guztiak sortzen dago gure norkaren irudi hori, ez? Eta orduan horrekin ikusten dugu gero autoestima altua edo basua daukeon. Egia da bizitzak azkenean ematen digula informazioa eta ikusten dugula non kokatu. Baina egia da batzutan jasotzen dugun informazioa ez dela egokia gure buruarentzat. Claro. Baina hor arazoa da norberak autoestima ongi landuta baldin badauka, ez? Nik nire irudia o nire buruaz badut irudi bat. Bestek nitaz duten irudia ez dator bat. Baina orduan pentsa dezakegu, mundua dago oker, zen nik nire burua inork baino beto ezagutzen dudanez, nik badakit nire autoestimak diona nire irudia dela benetakoa eta ez besteek esaten duten hori. Baina batzutan oker egon gaitezke. Gerta daiteke. Egia da ikusi behar dugula nahiko pareko izan behar da kanpotik jasotzen dugun mezua positiboak direnean behintzat, eta negatiboak direnean ere, baina ikusi behar dugu, bat datorrela azkenean, ez? Ikusten badugu guk gure burua ikusteko modua nahiko positiboa dela, eta ingurun esaten digute, ez, ze askotan zaude haserre, edo ez gaituzu ondo tratatzen, orduan hori ikusiko genuke, ez dago, autokontzeptua ez dago oso ondo egokituta. Karo, ze lehen esan dudan bezala hau da botilarena, ez? Botila erdi utxik edo erdi beteta ikusten duzun, ez? Zuk ispilu aurrean jarri zara, ikusi duzu zure buruak baduela X ezaugarri bat, eta ezaugarri hori batentzat ona izan daitekena, bestearentzat txarra izan daiteke. Eta batek behar bada, konplejuak eta ere hortik sortu daitezke, ez? Pentsatuta, nik hau daukat, orduan hor zama gehiago botako diogu gure buruari. Baina besteak behar bada irudi berdinarekin, ez du hori negatibo bezala bizi. Hor dago gauza. Hor dago koska. Hori da, hor dago koska. Gauza da, autoestima altua daukagunean, normalean, sentsazioa da, gure burua baloratzerako orduan, ikusten ditugu, agian egongo direla gauzako betzeke, baina printzipioz gauzak ondo dauz, ikusten dugu gure burua kapaz munduari edo bizitzari aurre egiteko, ordea autoestima basua denean, pertsonak ikusten ditu mugak, edo ikusten ditu zailtasun asko, edo dena ikusten du, kriston erronka, ez duela indarrik topatzen bizitzari aurre egiteko. Orduan hori izango zen seinale. Eta egia da, gero kritika jasotzerako orduan, autoestima basua daukan pertsonak jasoko ditu, berarentzat izango da oso gatza, gero kudeatzeko. Ordea autoestima ona izan da, printzipioz, izango zen zerbait lantzeko, baino ez du azkenean ikusiko bere burua gaizki.